Luzaideko martxa dantzatzeko bi pausu ikasiko ditugu. Barrura kanpora eta martxa. Az gaitezen barrura kanpora pausua ikasten. Pausu hau honela hasten da. Eskuinarekin hasita, eskuin, jaso, eskuin. Eta orain ezkerrarekin, ezker, jaso, ezker. Eskuineko oinarekin hasita, eskuin, jaso, eskuin, ezker, jaso, ezker. Eskuin, jaso, eskuin, ezker, jaso, ezker. Beste behin eta azkarrago, eskuin, jaso, eskuin, ezker, jaso, ezker. Behin hau eginda, ezkerreko oinarekin eskuineko bikia kolpatuko duzu. Eta jarraian eskuineko oinarekin ezkerreko bikia. Behin hau eginda, bi oinak elkartu eta salto batekin bukatuko dugu. Kolpe hauek antresatak deitzen dira. Kolpe, kolpe, salto. Beste behin, prest, eta kolpe, kolpe, salto. Antresatetan berez bi kolpetxo eman behar dira. Bat bi, salto. Beste behin, prest, bat bi, salto. Hasierarekin lotuta horrela geldituko zen. Bat bi, hiru, eskuma libre utzita, kolpe, kolpe, salto. Hasierako poziziora berriz egiteko, eta bat bi, hiru, kolpe, kolpe, salto. Eta beste behin, prest, bat bi, hiru, kolpe, kolpe, salto. Pausu honek bigarren zatitxo bat badauka. Bat bi, hiru, eta libre gelditu zaigun eskuineko oinarekin buelta bat emango dugu. Eskuin, esker, salto. Bueltarekin pausua honela geldituko zen. Bat bi, hiru, bat, bi, salto. Behin antresatak eta bueltarekin ikasita, egitura honakoa izango zen. Hasteko, antresatak egingo ditugu. Gero, buelta. Hirugarrena antresatak berriz, eta amaitzeko, buelta. Froga dezagun dena batera. Prest, bat bi, hiru, antresatak, eta salto. Bat bi, hiru, buelta, eta salto. Bat bi, hiru, antresatak, salto. Bat bi, hiru, buelta, salto. Beste behin hasierako poziziora, eta bat bi, hiru, antresatak, salto. Bat bi, hiru, buelta, salto. Bat bi, hiru, antresatak, salto. Eta bat bi, hiru, buelta, salto. Froga dezagun orain musikarekin. Prest, aurrera. Dantza hau bikoteka dantzatzen da, bata bestearen alboan kokatuz. Eskuineko dantzariaren pausuak ikasi ditugu. Baina ezkerreko dantzariak pausu berdinak egingo ditu kontrako oinarekin hasita. Honela izango zen. Barrura, kanpora, kolpe, kolpe, salto. Barrura, kanpora, buelta, buelta, salto. Beste behin, prest, barrura, kanpora, kolpe, kolpe, salto. Barrura, kanpora, buelta, buelta, salto. Behin barrura kanpora pausua ikasita, martxa ikasiko dugu. Pausu hau, aurrera ibiltzea besterik ez da. Eskuineko dantzaria, eskuineko oinarekin hasita, eta ezkerreko dantzaria, ezkerreko oinarekin. Prest, aurrera!